Fandan aztian, hilan 28an, hemen, frontoi honetan bertan, toberia inzan. Eta Debagoieneko beste herri danak gure kontra jarri zian. Eta esan eben, oinati dauela inkomunikauta, baina bere interesatik inkomunikauta. Eta baiara osoa gure kontra jarri zen, eta gainera errudun urte ginen, tobera edo epaiketa hortan. Eta hau ez da hola geratu bihar. Hau hemen soluzioa egin bigu. Orduan, Maialen egongo da epai horren alde, hau da, Maialenek esaten dau, baietz, oinatiko inkomunikazioa interesatua dala, eta Andonik ezetz. Andoni oinati arron alde dau. Oinatiarrak daude bai, bailararekin zorretan, ezagunak ikastolan ta ezagunak obretan, denak ezaunak komertziotan ta bankuko alorretan, ta gozo bizi dirauek endogamia horretan. Nik pensatzen dut oinati, olako xea da berriz. Izakerai eutsi dio, auskalo zenbat gizaldiz. Nola izango du harreman asko, nola egingo du diz-diz. Ola barrieta ez da lameka, ta araotz ez da Paris. Baina auzo ta torretxek badaukate garrantzia. Hemen bertan geratzen da enpresa oron erentzia. Bertan pekatu, bertan barkamen, frailez baitago jantzia. Guk horrexi esaten diogu autosufizientzia. Autosufizientzi hori zehaz dezagun alaren. Bailara hontan herriak ezpai gaude parez pare. Onartzen dizut hemen gerala, ondasun askoren jabe, baina geronek lana eginda, zuei ezer kendu gabe. Bizia gozatzekoren, txokolatea badago, gero zotzekin garbitu aginarte eta hau. Gero elgean barnara batik, zenbait jardonen trago, ta azkenean bizizateko zer behar da bageiago. Donostia Arrasate, autobus lineak zuzen, Eskoriatzak maila badu, ala entzundet nik ozen. Asi zerate zuen sarea, AHT-az osatzen, eta oinatin ez pasatzeatik, ibairik ez da pasatzen. Hauek daude isolatzeko erabakia hartuan, harremanik ez da sartzen hauen burukarratuan.
2000 kurba jarri zituzten hor udanako portuan, ta autopista pasatu zuten, baino ez gertuan. Gure eztabaida latzau, orain dago bukatzear, zerbaitzutan fuerte gabiltz, beste zerbaitzutan mehar. Animak hemen sendatzen dira, azken mendeotan zehar, baina gorputzak sendatzekotan, arrasatera joan behar.